¿De dónde venís? De Hermoa. De Hermoa. Hermoa venimos. ¿La primera vez que venís a San Blas o esto es una...? No, ya venimos todos los años, él y yo, venimos aquí. Nos gusta venir hace muchos años ya. ¿Qué es lo que os gusta de San Blas? Pues hombre, lo que más me gusta es el ambiente que hay y todos los puestos que hay son bonitos y son tradiciones de aquí del País Vasco, ¿entiendes? Eso es lo que nos gusta a nosotros, ¿eh? ¿El tiempo ha respetado encima? Sí. Parece que va a aguantar un poco, sí. Bueno, ¿qué plan tenemos para hoy? Pues ver un poco todo lo eso y... Las rosquillas, hay que llevar rosquillas a las mujeres. ¿Y el cordón? El cordón también hay que llevarle. ¿Nondi zatozte? Galdakotik. Galdakotik. Askotan etortzen zarie? Ez, Lehenengo aldizia, ¿Dónde venís? De Matiano. De Matiena. De Matiena. Entonces ya sois asiduos a la feria de San Blas. Hombre, no, ya ves, todos los años. ¿Qué es para vosotros este día? Pues para mí, aunque no soy de aquí, es un día muy importante. Siempre hemos venido, nos gusta. Lehenengo aldixea da, ona zataztola? Urtero torteara. Urtero, zer da zuentzat San Blas eguna? Nik jubilau nizenetik, jubilauten hau eta jubilau nizenetik urtero. Eta San Blas egune, egune ona ondo pasa hau, kanpun jan baskarje, puestutan erosi gauzak eta etxera. Ze moduz? Ondo. Nondi zatozte? Gasteiztik. Gasteiztik, lehenengo aldixea edo ez? Ez, beti etorten gara. Zer dago eguna zuentzat? Egun polita. Egunon, ja erosketa batzuk gina, ez? Bai. Nondi zatozte? Berriztik. Berriztik. Bai. Bueno, San Blas eguna orduen lehenengo aldizte zeixengo, ez? Ez, baina ez gatoz urtero, ez. Eta aurten bai? Bai, aurten bai, oso. Da, bueno, lehenengo erosketa batzu ja hor ikusten duaz. Bai, azelga purtso bat eta alubiak baita, eta, bueno, ja etxera. Gaurko eguna, ja, bai, eh? Bai. Goizien goiz bueltatxe bat emun eta on ja retirada. Bai, horrela ez dugu jende pilo bat hartzen, eta erosketak lasa egiten dira. San Blas egunera etorri bieraz, Bai, hori guztiari juezilek egaldu. Tradizioa mantendu bidez. Mantenido bidean, bai. Bueno, gaurko plana. Hemen bueltatxo batek eta betiko modu emezi entzun eta berdi hostien etxerutz. Erosi, zeo zer, kordoi edo... Kordoik erosi duaz, ja. Bai, egin dut, ja, erosketa... Da betinketuak edo oin bedinketuko dozuz? Oin bedinketuko da, Elizar bedinketuko duaz, amaiketako mezara joango naz, eta horre egingo dute zera bueltie, bai. Zer da zuretzat, San Blas egune? Niretzako beti izen da, eta gurasuen gandik hartu doan gauza importante bat Euskal Herrizen eta gure artien. Gu nigaraikuenaz, urrakuenaz, baina San Blas egunien gauza guztiak itxitzen ziren gazte denboran be, eta San Blasara etorri barik eskainion pasetan egune. Egun guztizia hemen pasate genuen, eta lehen hau probak, eta horren, gaur egunien gitxia, baina lehen hau probak, aitea ni umen itzen nien, da urte batzu direz, haiteke asto txiki bat erosi eta beti gara ere joreru gehiun, erregalu modu numientzako erregalu astue. Izetezan, hasta konbie, bai. Aupa, egunon! Nondi zatozte? Berriztik? Berriztik, jo, ja, bi edo hiru topau duaz, ja, berrizkuek, jente asko batzen da hemen, ez da? Urrin arrapeten gaitu. Bueno, eguneko plana gaur. Bai. Zer inber duzue? Bueno, lehenengo talugan. Lehenengo jo mesi entzun.
Oina maiketakora edo juntzari ja. Beratzi txertakola, entzuo, ointal... A quien madruga Dios la ayuda, está? Da oin zer inberdozu. Ointal lujan, claro. Ordoi erosi. Erosi hau? Te berinketu, danak. Bueno, gaurko egune politia egune izeten da, abainoko San Blas egune? Bai. Urtero etorten zarien? Beti. Bai. Aldeun arti, mintzet. Ezin jaunien kale. Nondi zatozte? Abainotik. Gertukuek, zeo zer Hortizik. Bueno, orduen ez dut esan zenbat urtero etorten zarien, hau ja, txiki-txikitik ja bizi izen duzuen gauza bada. Hori da. Eta ohiturak mantentzeko dauz, ezta? Bai. Bueno, da zelan indiozue, goiz altzatu zarenien, mesetara juntzarie... Goiz izkara altzatu ze. Beratzerik ardien egon gara, oien, bai. Bueno, gero Felixe. Horren bai. Gertu, bai. Bueno, gaurko egune, zer ingo duzue gaurko egunien? Gaurko egunien, bai, eske presteu inbiko da bezkariz, familizi esemalabak etorriko die lobatxuek, eta bueno, dano bizigara bertan, Egun politxe, abainontzako da. Eskerra aterri dugu. Da eskerrak eguraldize, zehatzoga bien. Zen moduz, nondi zatozte? A ver. Ni Orozkotik. Orozkotik, eta zu? Bai, Orozkotik. Orozkotik, bueno, abainora, zergaitik lehenengo aldixa, betidanik, ohitura mantentzen. Keba ez, lanian egoten gara, bai gaur libre uki dugu, eta aiter ikusten jako animaliek eta ikusten, eta aite ekarri dugu, eta gu pasietan, eta bera animaliek ikusten dugu. Bera behin ja etorrita dago abainora? Bai, lehen bera bakarrik etorten zan, bai, oin ja hobeto gehuaz. Eta bera ekartea, atzaki horregaz etorri gara. Bueno, eta erosketarekin jozue ja, zeo zer? Bai, zeo zer bai, San Blaseko opile bai behintzet. Hori ezin ja falta, ezta? Hori da, etzeko esateko hemen egon garela. Kordoia hartu duzue bai? Kordoia hartu oskueia. Hartu duzue? Bai, jazta, badau ja. Bihar guztiek egin de. Urte guztien ja ez. Ja, libre. Hori da. Zenbat egun diez, beratzi egun uste, pero mi dizena, Bai, beratzi egun. Hoiz, izango da. Konta, Amblas egune, egun berezi izaten da gaurkue? Oso. Ze ordutan altzausariek gaur hona etorteko? Gu zeirek. Hau da, pastelera eta ugitxe eta Orozkoko pastela eta ugitxe. Gaubia lorekin barik. Ona etorteko eta produktua inbarrik harteko. Zenbat urtez, San Blasetara etorten? Ja 58 urte daguz. Etorten. Zer da hau egune zuentzat, ekoizle moduen, produktore moduen hemen plazan egotie? Hau espetiala eguna, guretzako. Bueno, esan apurtxo bat, zer dugu hemendik, esan? Euskal pastela, deku gaztazkoa, txokolatezkoa, de cereza, de queso, de arroz, de todo un poco. Gero ogixe bebai? Ogixe deku inbarrie, baserrikoa, con la masa madre hecho, que es importante, da horixe. Bueno, momentu, zen olako girue da, ondino goiz da, baina, bueno, zelan, politxo? Goiz da, baina ondo saldu dugu jasatibet, txaldut dugu ja. Laster, amaituko da, ordu batetako, amaituko da. Bueno, orduen ondo ez da. Hemen urtero ondo saltzen da. Zen moduz? Ondo. Zer ondoi goiza? Ez doa oso beroa, Kosteten da ondino? Hotza baita ere ambientean, ez dago salbenta gutxi. Urtero torten zarien? Bai. Zer da zuentzat, San Blas eguna? Bueno, egun polipat, aferi pixka bat egiteko eta holaxen, egun pasa bat. Bueno, orduek aurrera inela gauzi animeten dan, ez da? Hori, bai. Zer dauku hemen, ze produktu? Estia, estia, argizaria, kandelak, propoleoa, hori da gure garrantzitsuena. Dondi zatozte? Seguratik. Ze moduz, doia goiza? Ondo. Zer da San Blas egune zuentzat? Netzat herriko festak, gure herriñei ni Idiazabal naiz, da festak San Blasetan die. Baina beti abadeño etortzen nahi feri berezi egiten delako. Gure produktua behiak ustea eta saltzea eta berba. Esan, zer doko egun hemen postuan, esan? Hemen gazta, Idiazabalgo gazta. Idiazabal egin da, daukezue
Hiru hilabeteko ketue, urte terdi eta urte terdi zaharra. Gero gazta urtin pixka teiken deuna eta krema batzuk. Dana etxen egindako produktua. Momentu, zer handoi esalmenta? Bueno, hasi die, poliki. Aber, esku hori poltsikotatik itentzen die. Oz pixkate badao eta, aber, kosta eken da, bai.